Arratsalde guztioi, zarautzen gara gaurko honetan, eta hitzordu oso garrantzitsua, asteburu honetan bai emakumeentzat, Euskotren Ligaren azken bi estropada ditugulako, eta garailea erabat argituko delako zein den, momentu San Juan da errentaren jabe, baina estropadak jokatu egin behar dira, eta bukatu egin behar dira, eta bandera berak ere, badu, bere balio handia 9. edizio emakumeentzat. Gizonezkoentzat 40. edizioa du Zarauzko Ikurrinak, eta badu honek bere nortasuna, bere tokia egutegian, eta hitzordu benetan mamitsua da inolako zalantzarik gabe. Eta are eta interesgarriagoa, zelkapena goikaldetik nola dagoen ikusita, eta itsasoa nola dugun aztertzen badugu ere, oraindik horrek gatz pixka bat gehiago ekarriko dio gaurko norgehiagokari. Beraz, estropada eder bat ikusteko, baditugu hemen elemento asko gurutzatuta, denak itsasoan, eta pres gara beraz, emakume eta gizonen lehia zuei zuzenean eskaintzeko. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zurire, Mikel. Ze moduz? Estropada bikain bat ikusteko amorru handiarekin, gogo handiarekin, ez da? Bai, jauna. Aurten ari gara, ederrazkoak ikusten, baina honek beti Zarauzko honek, hau helburu bada, eta ez guk diogulako bakarrik, baizik eta klubetako ordezkariek, entrenatzaileek, arraunlariek irabazi nahi duten ligako bandera, bi egunetara jokatzen den ligako bakarra, eta nik uste dut, garbi izan da, ligako garrantzitsuena, eta gaur inorrez dago ez irailean pentsatzen, ez kontxan pentsatzen gaur, jendea bandera irabazteko zera horrekinako goikoak, bintzat, estropa eremua iaz ekarri zutena, duela 2 urte izan dako gora berak medio iaz ikusi zen oso antzekoa zela, eta Miguel Itxasoa aipatu duzu, eta osagai guztiak zituen, eta gainera Itxasoa ere bai. Ondoko Itxaso ez, baina izolatu handia, ipar frantzesa, frantziparra, ipar ekialdekoa. Arraunerako zailena eta exigenteena. Patroiek lan asko izango dute, eta iruditzen zait, eta ez da topiko bat, bete-beteko, estropada baten atarien daude. Besteak beste, gaur goizian, beste itsaso tankera batekin, K-ligako estropada izan da hemen, eta ustegabeko batzuk bai, Donostiarrek ja konfirmatu dute matematikoki, hor direla goi-goian, baina beste gora bera handixamarrak izan dira, goizeko estropada. Donostiarrak 21 minututik gorako estropada behar izan du, aparteko ondoko itsasorik egon gabe, korrontea ere bada, korronte bizitan gaude beraz, osagai guztiak gaur beste ben estropada handi bat ikusten. Ederki ba, ea zer dioen Sara Gandarak, Getari aldean izan da, protagonisten hitzak bildu dizkigu, eta orain hementxe da klubetako ordezkarien armailan. Arratsaldeon, Sara. Baita zure ere, Mikel, Ibon, ikusentzule, hemen gaude, ordezkarien armaila honetan, eta hemen ordezkari eta presidente danak zintzo, eserita, pantaiei begiratzeko gogoz estropada hau noiz hasiko zain, baina lehen, ondo esan bezala, Getari aldean egon naiz, denak bat datoz gaur eta bihar bi estropada oso garrantzitsuak direla, bandera Ikurrina oso garrantzitsua baita, oso importantea jokoan dagoena, denek irabazi nahi dutena, eta hemendik aurrera jakingo dugu zeinek erabazten duen Euskotren Liga hau. Esan duzue, gaur goizean bat ligako estropada jokatu da, Donostiarra nagusitu da, eta hemen ere gaur neskak bueltatuko dira Euskotren Ligakoak. Ikusi duzuenez, San Juanek oso eskura du aurten beste liga bat irabaztea, baina itsasoan edozer gauza gertatu daiteke, traineruak uretan daude jada, eta esan behar dugu baita ere gaur minutu bateko isiluneak ordeko dutela traineruek Bartzelonako atentatua dela eta. Hori gero izango da, emakumeen eta gizonezkoen lehiaren tarte hortan, eta emakumeenekin hasiko gara, berehala hasiko da eta hauen jarduna, Zarauzko 9. Ikurrina esan bezala, Euskotren Ligaren azken aurreko jardunaldia urtengoari dagokionez, eta zelkapenean San Juan dugu buruan 23 puntu eta gainera 5 garaipen. Ibaikak 19 puntu eta bandera bat, Oriok 12 puntu, Donostiako Arraun Lagunakek 6 puntu bildu ditu orain arteko 6 estropadetan. Asteburu hau beraz erabaki horra da Euskotren Ligari begira. Gogoratu hemen sariak dirutan azken zelkapen nagusiaren arabera banatzen direla. 8.000, 6.000, 4.000 eta 2.000. Eta datua, Sarak lehen aipatu du, San Juan aurretik, favorito garbia, San Juanek 14, 15 eta 16an irabazia du, aurtengoa 4. litzateke, jarraian eta palmaresean garaipen gehien duen elkartea da, eta 4. oraindik sendoagoa izango litzateke, emakumeen mailan San Juango Bateleren nagusitasuna.
eta esan dezagun, joan zen urtean oso estropada politak izan genituela hemen, emakumeen mailan, Ibaika lehiakor lehen egunean, eta bigarren egunean, San Juanek garaipena, ezta? Garaipena, eta, azkeneko metrotan lortu zuen hor abantaila handia ateratzea, eta Bateleren inguruan esan, liga bai, ia egina daukate, hori, behin betiko irabazteak geratzen zaie, baina hauek, iruditzen zait, gaur hauen buruan batez ere bandera egongo dela, ikurrina. Liga, aberiarik ez baldin bada, egunetan handia urte osoan gertatu ez denak, gaur eta bihar gertatu beharko luke, San Juanek liga ez irabaz. Alegia horio edo Donostiarron lagunak tartean sartzen. Orantxe pailen agindutara kokatzera doaz, lehen kaletik arituko da San Juan, bigarrenetik Donostiarrak, Arraun Lagunak elkartekoak, hirugarrenetik Orio, eta laugarrenetik Errenteriarrak, Ibaikakoak, eta haure albistea da, estropada eremuaren biertzetatik izango ditugu indartsuenak. Bai, eta hau indartsuenek hori ez dutena izaten, eta gehien bate alako egunetan, aizea handia eta korronte handia den egunetan, erdiko kaleak nahiago izaten dituzte guztiek, gaur, bigarrena edo hirugarrena, txarrena izango ez delako seguru izan bat. Hortxe ditugu ontziak, estropada eremuan orantxe sartu dira hori jotarrak, eta, atzerapen txikitsu bat badugu. Gora beran bat. Bai, publizitatearekin kanpokaldean dirudienez, itxasoaren eraginez, seguru, eta hori kanpokaldean behar bezala jarri nahian ari omen dira, eta horregaitik atzerapen txiki hori gaurko honetan. Hori barruko izango da, Mikel? Hau barrukoa dela, uste du? Horra roka ikusten dira. Pentsa daiteke berehala izango dituguela lanari ekiteko prest, eta bin bitartean esan dezagun, Gipuzkoako ligan, San Juanek estropada baten faltan, 12 jokatu 13 dira puntuagarriak, 118 puntu dituela, eta 10 garaipen, 12tik, beste biak Ibaikak eraman ditu, eta 107. Beraz, hor ere, San Juan darren nagusitasuna agirian ikusi dugu. Eta Galizian zer? Erne Galiziako ligari, besteak beste, Galiziako ligan Mekos izan delako emakumeen mailan aurten indartsuena, 8 estropada puntuagarri dira eta 6 jokatu dira, eta Mekos 25 punturekin da buruan, Akabanak 16 ditu, Txapela 3. 15ekin, eta Kabo, onuntza lehiatzera etorri zena, hain zuzen Orion eta Donostian, postu baten bila, 4. tokian da. Horrek zer esan nahi du? Liderra, beste maila batean dagoela, gainera badakigu Ogrobe eta Ribeirako arraunlariak bat eginik direlahan, eta hauek lehiatzera etorriko direla Donostiara, Erne beraz handikan etorriko da, eta aurten joan zen demoraldian izan etzen aurkari gogor hori. Orain arte hemen Kabo bakarrik ikusi genuen, Donostiako eta Orioko erlojupekotan, eta ligako sailkapenaren arabera Kabo baino 3 terneru hobeak izan dira, eta ia urterokoa, irailera heldu, eta denak edo guztiak Galiziatik Galiziatik etorriko den treneruak, benetan zer maila duen jakin gabe. Jakimina galanta, hori da. Azken batean elkarren aurkan lehian izan ez direnez, konparaketak egiten dituzu. Honek horrenbeste segundu galdu zituen, hau gertatu da. Holaxe. Atzerapenaren arrazoia zein da, dirudienez hor kanpokaldean estropada eremua finkatzeko jartzen diren publizitate toblerone horiek, nolabait zuek garbi ikusteko, gora beraren bat, zerbait mugitu egin dela askatu kanpokaldean, eta estropada eremua behar bezala garbi eta seguru utzi nahian ari dira orain epaileak eta lehiak eta batzordekoak dirudienez. Hor kanpoko, iruditzen zait, Mikel, kanpoko palizako lehenbiziko kalean, hor motor bat, hor txari da zerbait ukitzen, Hor beste buia bat izaten da, eta buia hortan lotuta, eta hor zerbait edo mugitu, edo gora beratxoren bat izango zen hor. Bien bitartean protagonista bat ekarriko dugu pantailetara, hain zuzen gaur kaian Sara Gandara lankideak elkarrizketatu duena, Ibaikakoen patroia Naroa Galdos hain zuzen ere,
eta bere hitzak ekarriko ditugu orain pantailetan. Bai, azkenean da beste txapelketa bezala gukola hartuko dugu behintzat, bai, disfrutatzeko asmoz, eta dena emateko asmoz. Oso zaila izango da, helburua lortzea nahi diguna, baina, bueno, gaudenakin momentuz pozik, eta hemendikan hobetzera, eta ateratzen dena. Bai, beti kontxa bakigu estropada garrantzitsua da, gero beti zaude urtero hori pixkatarea begira, ez? Ligak ere oso garrantzitsua dira, baina kontxa beti hor dago, gaina da beste aukera bat bezala, ez? Edo hobetzeko, edo, bueno, baina, bai, denboralia hori da, bai, borobiltzeko. Bueno, dirudienez estropada eremuarekin izandako goraberak, kanpoko balizetan izandako horiek zuzenduak dira, eta berehala lanari ekiteko moduan izango dira arraunlariak. 6 minutu, atzera pentsoarekin hasiko da beraz emakumeen jarduna, epaileek deitu dituzte, eta poliki hemen datoz. Eta antzematen da, hurbiltzeko momentu hontan ere, olatuaren eragina Ibon. Bai, nabarmen eta iruditzen zait estropada eremua zikinen eta narratzen hementxe dagoela. Hemen barko paliz hauen inguruan, minutu bat, minutu terdi, beharko dituz arraunari pixka bat libratzeko, baina ikusten dena oraindik hor kanpo kaldean, bai, arkumea parra edo, hor badela, eta horrek izan nahi du, hor 15 kilometro ordutik orako haizeak direla, berriro esango dugu, iparrekialdekoa. Arraunerako, zailena. Treneroari, aurreari, eman da. Martxa asko eragozten du. Hementxe, Ibaikakoen traineruan, kokaturik hor kamaratxoa, eta hauek ari dira hor kokatzen. Horik ikusten dugu jadanik prest, estatxa hartuta. Estopa y aguantar ahí, stop. Azpitik entzuten duguna, Naroa Galdoza, eta poliki hor dira denak. San Juan darrak ere orain, estatxa hartzen ari dira, hortan ikusten dugu Nerea Perez. Stop! Eta berehala, 3 traineru jadanik prest dira. Eta besoa altxatzen ari dira San Juan darrak, ematen du, ikusten duzu hor. Ababorrakeko, maia lehenbera. Bai, badela hor goraberaren bat, eta... Biankekoak, Bai. Aleginean ari da patroia, eta biankekoak epaileari keinuak egiten, eta epailea hurbiltzen ari da orain. Nik uste dut, hortxe puzgarriaren beko aldia, ez da txartu ezinik edo. Katibatuta edo zerbait izango da. Hori da, maia den arrazola entrenatzailea. Entrenatzailea eta arraularia bera. Atentxatua dago, ezin da. Krateatuta. Bai, tira, baino. Tirak ari direla, baina garbi entzun dugu, momentuz alferrik. Granatea da, Bueno, gauza badela, bestea dela, badugu atzerapena. Eta hor dira. Antolaketako marinelak. Kontsakratuta, neskak. Eta hemen ere ordezkarien armaian, eta zurlariak ere bai, aurrera zara. Keskatuta daudela, presidentea Xabier Arraraz ikusi dugu epaiei deika, zer gertatzen zen, eta euren buia horretan zer gertatzen zela. Bai, hemen urduritasuna dago, eta hau zalantzari gabe kaltegarria arraunlarientzat, ez da? Horentxe libratu, Libre. Uste dut, bai. Ez dakit, Angel Odriozo da? Arraunlari handia izan dagoa. Bai, jauna. Bueno, alaxe gertatzen dira, eta zirte osart, dida batean konponduta. Aurrera. Ura bera emana, Mikel, eta korrontiak aurrera eragin pixka bat izango du. Txaskora, 3 erditan izan da, eta Maria Pera doa bai. Korrontea handiak izango dira, 90ko koefizientea dugu. Horiek ez dira ikusten, baina hor daude, eta alako egunetan diferentziak handitu egiten dira. Horein bai, Xikota gorri hori, horrein txartu du. Patroiak. Horrendik ez diote. Ez dago guztiz libre,
Estatxaren txikotaren muturra nik uste dut ez dutela lortzen. Ateratzea. Izango nuke hori da, trabatuta Hori da. dagoena, hori da. Helduleku hori. Heldulekua hori da. Hor normalen txikotak ertzean, hori da txikota lotuta eramaten du, bueno, plastiko koskorren bat edo estatxa deitzen dioguna. Ya está. Hori bai. Vale, vamos, Errat. Vale, join, Horren eragina batipat arreta galtzea eta tentsio hori areagotzea eta egonezin hori izaten da hemen kaltegarriena. Hauentzat eta gero jardungo diren guztientzat ere, bai? Hori batetik eta gero haize honek arratsaldeak aurrera egin ala, arratsak aurrera egin ala, behera egingo du. Bueno, hau nik uste dut, hirugarren txandako, gizonezkoen hirugarren txandako ontzien favore mesede izan daiteke. Ea ba. Berriz ere, Vale, zia. Oendik ez daude bako ez. Ez daude Askatu konforme egin dute berriro ere. Zia eta behar bezala kokatuko dute Vale, vamos. trainerua. Vale, damak. Nik uste dute askatu egin dutela oan ondo sartzeko orain. Bai. Behar den bezala. Naita, bai, Hori da. propio, horretarako. Aguanta. Kiragarri tiratzen baitu, baborrera. Ibaikak ere utzi. Tokia zuzentzen ari dira errenteriarrak ere. Hor egoteak bakarrik traineruaren enfilazioa mantentzeak lan handiak ematen ditu. Momentu zoriotarrak eta donostiarrak ongi lortzen ari dira. Begira banderatxoak, Hor oraindik haizeak tira egiten du. 10-12ko indarra du orain, 12 kilometro orduko. Iparra orain, baina ekialdeko ikutuarekin. Ea ba. Ibaika sartzen denean, preste ongo dira. Orain gaurko haizearekin eta patroien normalean, euren kalera enfilatu beharrean, kale bat baborrerago. Lehenbiziko ontziko patroiak, lehenbiziko kaleko patroiak, bigarrengo kanpoko palizara enfilatuko. Bigarrengo kalekoak, hirugarren kalekora eta Orantxe hartu du. Estatxa Galdosek. Eta ea ba, lanerako moduan dira denak. Epailen agindutara kokatuko dira orain. Laurak ez da txakelduta, lau patroiak. Epaileak ere erne. Hor nunbait ba. Askoz gehiago hori orekatzea zaila izango da. Begira behar donostiarrak, Oraintxe aurrera tiraz. Oraindik ez dute garbi ikusten lehorretik. Hor non bai behar. Bai, bandera txuria gora, erne. Bandera gorria, bai. Bai, Salva. Ondo kostata, baina jaun Andreot, hasi da Zarauzko ikurriari dagokion lehen jardunaldia. Hemen ditugu emakumea, Eusko Tren Ligaren azken aurreko estropada demoraldi honi dagokionez, gogoratu San Juan dela liderra 23 punturen jabe, Ibaika bigarren 19 gero Orioka 12 eta Arraun Lagunakek 6. Eta momentuz Arraun Lagunak ontzi bateko atzerapenarekin. Hasi eta berehala 3 segundo, irteran ere kosta egin zaie. Eta San Juan eta Orio estropadaren buruan Ibaika segundu bateko atzerapenarekin. Eta lehen kaletik San Juan, Maialen Arrazola, eta prestatzaile eta arraulari. Eta hortxe ditugu, Anaz Gereñoren laguntzarekin, demoraldi osoan zehar, entrenatzailea. Eta hor dira, liderrak eta favoritoak. Eta begira zera gozpena, handia. Begira, hor. Aparra, eze barbarra ateratzen duen treniro horrek aurrean. Maialen Arrazolak erabaki du, pestainatxoa jartzea. Eta iruditzen San Juan derrek propio estriborrera jo dute. Hori jo ondo eusten, Ibaika ere bai, eta Arraun Lagunak 6 segunduko atzerapenarekin, hemen da Lugainen ontzia, Olabe prestatzaile, eta patroilanetan Andrea Astudillo. Abek ere, San Juan darra bezala, pestainatxoarekin, pestainak gero eta zabalago ikusten ditugu,
goiko tapakirik gabe, ondoko itxaso alakorik ez da. Eta, bueno, horko zipristin horiek eta saiesteko. Hori izaten da. Eta erritmo Kolpe horiek. hartzeko zailtasunak, Ibon. Askotan kanporaka eguraldi honekin, lehenbizikoa ontzia orekatzea eta garbi ateratzea. Eta gero, segida pixka bat ematea ontziari. Hori orain 2 segunduko atzerapenarekin, Arraun Lagunak hiru traineruko atzerapena badu orain. Eta hemen Zabaletaren emakumeak, txiki ontzian, Nabeta Agirre patroilanetan. Eta ipagarria, Itziar Olazagazti gaur ababorretik. Hori da, Xantik babor. Gaitasuna izan da, bi bandetatik aritzeko, hori beti entenatzailearen mesedetarako da. Urre gorria bezalakoa dira, horrelako arraunlariak hor maztatoza estriborran erikusi dugu. Aste artean estropadon egin zuten, Loiolan. Eta gaur zer erakusten duten, euren plaza kutxunean, hori otarrek. San Juanek errentatxoa hartu du, segundu pare bat Ibaikari eta 3 hori jo. Arraun Lagunak 12, segundu asko galtzen Donostiarrak gaurko honetan. Eta laugarren kaletik Orda Ibaika, Gorka Barbado prestatzaile, eta Naroa Galdoz patroilanetan. Horatu Ikurrinari begira, bi egunetako denborak batu egiten direla, gaurko errenta beraz oso garrantzitsua da. Hauek ere errenteriakoak ere, aurreko pestainarekin. Hor gira ontzia, salto. Horrek eragozten du, zuzen ere, iparrekialdeko aizeak eta itxaso denan, horrek eragozten. Ezin segidarik eman. San Juan garbi aurretik ontzi bateko errenta, Ibaikari hori 5. Goazen errenteriarekin. Acaba y limpio, redondea. Redondea. Ay, redondea estribol, hora de estribol. Ay. Equipo, ahora es el momento, Este equipo. Burua, equipo, cabeza. Dentro todas, Begira, hor ez horreko kaelean, aurrean nola daraman, kostauko palka hori ere. Horre traineroak eratu egiten du. Eta asko sofritzen dute arraunlariek. Burua eta burua eskatzen du, Ibaikako patroia Naroa Galdoz. Itziar Eguren Arraun Lagunak, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, prestigio handiko zitan parte hartzea beti da ona, ez da? Bai, egitea zan beti entzun da zarautzeko estropada, eta bueno, hemen gaude, aurten hemen gaudegu. Hau da bat, eta beste zita garrantzitsu horietako bat, Kontxako estropada da, eta Kontxari dagokionez, hor tirabira batzuk badituzue udaletxarekin, ez da? Udaletxa gurekin, azkenean, guk ez ditugu erabakitzen legeak, gelditu ginen igaz aurten errebisatu egingo zela legedi hori 2 trenera balin bat zeuden Donostin, aurten 2 trenera daude, emakumezkoena, eta ez da errebisatu. Beste trainera ez dugu konsideratzen bateratua danik, urkirolakek Kaiarribakin egin dulako, eta Kaiarribak ez daugalako emakumerik. Bueno, kanpotik egarritxuna katalanak, Alicantekoak torla, orduan ez dugu konsideratzen legedia betetzen dana. Eta azkenean, gu saiatu gehan neskak gai honen bueltan babestutak eukitzea, behiek ez zehatzeko, baina esatuten bezala, 2 begi baitizte, 2 belarri ikusi entzuteko dagona, eta etzaile bate gustatu, eta horregatik aste honetan plazaratu zuten eskutitza, ez? Beraien haserrea eta mina aldarrikatzen. Eta egia esan, uste baino erantzun hobea jaso dugu, neskak ere pozi daude, jaso duten erantzunakin, baina entzungo egiten ari dira udaletxetik, eta hori ja beraien arazoa da. Gukingo deuna da, Kontxan, atera, eta honenek egite duten bezala, lehiatu, plaza irabazi eta tokatzena egin. Ia horrela den, eta ia azken bi estropada hauetan gozatzen duzuen. Itziar, eskerrik asko, sorteo. Bai, mila esker. Donostiako atarikoari begira tirabira batzuk, hemen zarautzen ari gara Jaun Andreok, eta San Juan ari da brankaz erakustaldia ematen, Orio zazpira eta Ibaika asko sufritzen ari da, 3 traineruko atzerapenarekin, poparian egoera honi buelta ematea, kostatuko zaie gaurkoan. Asko, kanpora estropada puzkatzen ari da, San Juango batelerak puzkatzen ari dira, eta horrek usten zen, branka lau ontzietan ere garbien, beraiek zeramatela. Horren iruditzen zait, patroia pixka bat zabaldu egin beharko duela, tira egin duela. Giroak patroia tira egin du, eta horrein sortzioaren forma egin berri izan du. Kostaldera, hori da. Gaur beste kontu bat patrontzak eta navigazioak eta argi, begira, txabal. Ezin nahi den bezala zabalduz. Baina errenta ederra lortu eta gero, hor maniobran segunduren bat galtzea ez da pekatu larria. 6 eta 15 San Juan darrena, Orio 6 eta 25ean, Ibaikak 6 eta 26.
oso zabal, begira Ibaika nora datorren, irteeran. Oraindik zuzendu gabe ontzia Ibaika. Hene. Era bat, hirugarren kalera Ibaika azkar-azkar. Kontua da, hori jok ere, bigarren kaletik arraulagunak izanik eta urruti, hauek ere bide hori hartuko dutela. 6:46 Donostiarrek Ziabogan behar izan duten denbora, eta orain 11 segunduko errenta San Juanek Orio eta Ibaikari. 11-12, hor dago tartea. Eta 10-ekoa izan da Ziabogan. Orain nola moldatzen diren olatuak aprobetxatzeko, Ibon. Bai, eta kanpora 6 minutu eta 15 segundu behar izan dituzte. Datua ikusi eta hor kontuak garbiak dira. Horrek esan nahi du gaur itxasoa hauntia ez, baina oso zaila dagoela. Ibaika bigarren kokatu da orain, hori aurre hartuta, baina hor olatu bat besterik ez dago. Iker Cortés, Ibaika, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Pantaiari urduri begira, ez da, gaurko honetan Orio aurkari zuzena baita. Bai, nahiko urduri, gainera Orio hor dabil gurekin batera, batxutan gura aurretik, baina, bueno, bai. Liga nahiko erabakita dagoela ematen du, eta orain arteko ikusita askoz ere gehiago ez da, baina, bueno, hor borrokan ikurrina lortzeko. Bai, liga erabakita zeon, aspalditik ja, estropada hasi aurretik ja zeon erabakita, baina, bueno, gu banderaren bila etorri gara eta haber lortzen dugu, baina liga daun bezala jarrita sortzi estropadakin, oso zaila da buelta ematea, eta, bueno, baixe. Bueno, sorterik onena, eskerrik asko. Zeuri, aio. Iker Cortés, prestatzaileen lanak ere egindako gizona. Ibaika ari da, 13 segunduko galerarekin doaz, 11 ere jetxi dute hori 20ra, gehiago sufritzen orain hori jotarrak, baina errenta polita du San Juanek. Ibaikak poparian egin ditu, erakustaldi batzuk, baina asko galdu dute lehen luze horretan. 10. Orain Ibaika oso ondo, errekuperatzen ari da. 13-14 ibili eta orain 8ra hurbildu da. Nik uste dut Ibaikak orain, Mikel, poparian asmatzen ari da. Aukera dauka, giroak hori eskatzen duan dikona tortza eta hori libre dauka. Iñaki Arostegi Orio, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Beno, lehen da biziko luzean, nahiko ondo, Ibaikari aurpegi emanaz, ezta? Bai, oso ondo. Gero Ziabogan bueltan, Ibaika berehala gurutzatzen hasi da, guk ezin genuen gurutzatu arraun zetorrelako orain Ziaboga matea. Hor mantendu du, baina uste gero Ibaika olatu hartu ari da baintxe bertan. Oindala minutu bat elkarrekin gindua zen, eta bain Ibaika bai San Juanin jaten, eta guri ireia atzen utzi digu, eta bueno, hortxe segi berroain, 3. postua defendatzen. Mugitua dago itxasua egia esan, eta hori 3. tokia nahiko sendotuta daukazue. Ba, 3. postua, bai. Baina, bueno, gaur egizan ilusioa genekan, ez? Ba, 3. postori baitare hobetzeko, eta hortxe burrukan eginean, baina, bueno, garbi dago Ibaika izugarrizko bueltako luze egiten nahi dela, eta horatzen utzi gaitu, eta, bueno, burrukan segi behar. Animo, sorte hon, Iñaki, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ikusi dugu hor, Olatz Ortega, hankekoa, istriborrekoa, laguntzen Ibaikakoen patroiari, Naroa Galdosi, eta oso luze polita egiten ari dira. Eta iztutu egin dute pixka bat San Juanen nagusitasun hori, San Juanen lana. Hori orain, 23 segundura, Arostegi jaunak esan bezala, lehen luzean bai ondo, bigarrengoan gehiago sufritzen ari dira. Donostiarrak ere bai, 49 segunduko atzerapenarekin. Eta ematen du orain, San Juan darrak piztu direla eta egonkortu egin dela bien artean dagoen koska hori, ez da, Ibon? 6 segundura ere jarri da Ibaika, eta iruditzen zait orain Ibaikaren gaurko helburua, biharko bandera salbatzea. Burukan bizirik iristea, bai. Biharko bigarren jardunaldiari, 6 segundu eta hori egonak Ibaikaren bederatzi askotxo bezala diruditez. Begira norabideak, nora datorren Ibaika, eta alde hortatik lehenbiziko kaleak beti izaten dugun itza kondenadu. Lehenbizikotik lehenbizikora joan behar, beti ere itxasoaren kontra. Laugarrengotik lehenbizikora etortzeko aukera. Orain gina. Ibaikak, gurutzatu egin zaio trenerua. Nabarmen, gurutzatu egin zaio trenerua. 9 segundura, eta orain berriro ontzia zuzendu, eta azken txampari ekingo diote. San Juan aurretik, 10 segunduko errentarekin, hor dira Nerea Perez eta bere arraulariak, errenta oso garrantzitsua izango da hau, biluzeko estropada izanik. Orain Ibaikak arazo asko ontzia gobernatzeko. Zuloan bezala, Bai. Agian ur pixka bat hartuta edo. Itxura hori da, ura ekarriko balu bezala ontzi horre.
Egira San Juan ere, azken txampan eta nolako alegina egin behar duten abiadura emateko Eta traineruari. bestea, ura bera doa bezala iruditute lantza giro agartzen ari dela hemen, Bai, 11:41 San Juan darrentzat. Hor da Ibaika. Bai, Errenteriarrak 10 segundoko atzerapenarekin. 11:41. Hemen dator Orillo. Koparean, ezin, oso ondo joan dira Oriotarra baina, Hor da. Koparean ez dute asmatu. Bai, Orillotarrak 27. 12 minutu eta 9 segundo Orillotarrentzat. Eta Arraun Lagunak lehen kalera etorrita. Hemen dira Donostiarrak. Andrea Astudilloren agindutara. Horainik antzematen da, zailtzeko daude, neskak, gertzen biziko urteak goi mailan, eta hori antzeman egiten da. Hor da, Arraun, bai, minutu bat eta 3 segundu galduta, orantxe heldu dira. Beraz, 12:45, behin-behineko denbora, Arraun Lagunak elkarteko emakumeentzat. 10 segundu eder urrezkoak. Liga bai, garbi, baina Zarauzko ikurrinari begira, errenta oso aipagarria lortu dute San Juan da. Xabier Arrara, San Juan, Arratsaldeon eta zorionak. Esgarrik asko, Sara. 6. garaipena, 5 bandera, baina ikurrinari begira ere, abantaia polita, 10 segundo, Bai. Egia da posi gaudela, ez? Gaur matematikoki bai Euskotreneko txapeldunak dira berriro batelera, 4. urte jarraian. Ez baldin bada zoritxar bat gertatzen biharkoan, meiondera normal jugun da, 5 puntoko alde horiek eta ikurrinak alde ditugula, txapelduna. Baina gehozu diozun bezala, ez? 10 segundoko errenta, onak dira, errenta ez dizut ezango nahikoa, hemen itxasuan edozer gauza gertatu daiteke, binon denoi gustatuko litzaiguke 10 segundo horiek eukitzea gure alde, ez? Beraz, bihar gogotxu etorko gea, berriro estropara on bate egiteko, gure saleai konten usteko eta ikurrina, Zarautzeko ikurrina berriro San Juanera eramateko. Egia esan estropada bikaina ikusi dugu, hasieran ematen zuen aldeak etziala oso nabarmenak izango, baina azkenean nagusitasunez nagusitu zaret. Egia da, irtera oso bikaina izan du da guztion partetik eta hori jo bertan bea hortxe jarri daz buruan eta parean gurekin, ez? Baina, batelerak egia da itxasuan oso ondo moldatu dira, aurten izan ditugun estroparetan Santanderren, Getxokoban, Zierbanan bertan, erakutsi dute oso ondo moldatzen direla, gaurkoan bai horrela erakutsi dute, guretzako oso posgarria da, datozen estroparan, eta denok behiratzen dugun ikurrina garrantzitsu hortari, itxasua baldin badore nola konfiantza gehiago ematen dugu itxasu horietan ondo moldatzen gerala, ez? Baina lehiatua izan du da, eta egia da oso ondo erakutsi dute zenbat balio duten eska talde hau. Ikusiko dugu biharko egunak zer ekarriko duen, bien bitartean gozatu, zorionak, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hor da, Arraraz jaunaren posa, 9 segundo eta 78 eunen hori da bideo finiша aztertu eta gero epaimaitik erabaki duten tartea bi ontzien artean. Gogoratu, bi egunetako demorak batu egingo direla Zarauzko ikurrinen, bai emakume eta gizonen mailan garaileak erabakitzeko. Hori 27 segundora eta Donostiako Arraun Lagunak minutu bat eta 3 segundoko atzerapenarekin. Eta zelkapen nagusian, 27 puntu ditu San Juanek eta hori datu erabaki horra da. Ikurrina ez dago matematikoki garbi, noski, bigarren jardunaldia falta da, baina liga bai, eta 4 liga jarraian bat abestearen atzetik San Juan darrentzat ez da ez... Aro bat markatzen ari den argitargarri trainerua eta historia egiten ari den kuadrilla zalantzari gabe. 27 puntu San Juan darrentzat, Ibaikak 22, Oriok 14, eta Arraun Lagunakek 7 gaurkoa, 6. garaipena da San Juan darrentzat, Ibaikak 1, eta bihar punturik gabe geratuko balitz, deskalifikazio baten eraginez edo, hala eta guztiz ere, Ibaikak irabaziko balu, oraindik San Juanek Euskotren Liga berea izango luke. Hori irabazia dute jadanik,
eta historiarako datua da, 2009an hasi, Galiziaren garaipenarekin, 2010an Gipuzkoak irabazi zuen, selekzio modura, 2011an Getaria Tolosak, gero Zumaiak 12 eta 13an, bi jarraian, eta ondorengo laurak San Juan darrentzat izan dira. Eta hauentzat datu garrantzitsua, Mikel, iaz Juan Mari Etxabe aritu zen, ezken prestatzaile, aurten Maialen Arrazolak hartu du ardura hori, eta horrek ikusten dena da, horre nolabait lekukoa ematerakoan ere, lehendik zegoen lan handia zegoela, eta asmatu egin dutela askotan, entrenatzaile aldatzerakoan, zailtasunak eta sortzen dira, eta alde hortatik ere, asmatu egin dute bete-betean. Eta batelerak arduradunen ontzira doaz, gaur ez dago banderarik, baina bai lidertza finkatzen duen elastikoa, Euskotren Liga, beraientzat izango da, eta elastiko horren bila joango dira orain, eta elastiko hori hartuko du Nerea Perez San Juan darren patroiak. Azkenean, 10 segundo eskas izan dira, 9:77, eta iruditzen zait, Ibaikaren azkeneko keina horrek edo, horre 2 segundu edo, berriz ere aukera izan dutela sartzeko. 6ra etorri dira, gero 10 eta olatu horrekin asmatu ezkero 6 aspira. Ibaika poparian badabil. Bai. Frogatua du, Euskadiko txapelketare irabazi zuten, garaipen historikoa izan zen haientzat Lekeition, eta poparian ontzi hori badabil. Kontua da gaur Brankas, laugarren kaletik, asko galdu dutela. Asko txo. Niri susmagarria iruditzen zait, kako txartean, esan nahi nuke. Gaur korronte eguna da, ikusiko dugu, gero zer gertatzen den, baina Ibaika bezalako talde batek, itzorduaina handi batean, hainbeste temora galtzea, harrigarri egiten zen. Hortxe da, Nerea Perez, Ateleren patroia, elastikoarekin, eta festarako pronto etorriko dira bihar, baina lehenengoz, ikurriña irabazteko gogo galantarekin. Zarauzko ikurriñaren 9. edizioa dugu jokoan, gogoratu. Kuadrilla ere estriborra ikusten ari gara, orain, estropadak egina jokatzen den, kuadrilla Pescador, Zerigo, Martin Golarazena, Beña eta Piñeiro, hortxe bi galiziarrak eta Baborra ere, erraz ezagutzeko moduko taldea zalantzari gara. Hortxe dira batelerak, eta benetan errenta aipagarria lortu dute gaur Zarauzko ur nahasi hauetan. Kosta da, badakizue, estropadaki 10 minutuko atzerapena izan duela, baina azkenik jardunaldia ederki aprobetxatu dute San Juan da. Eta hemen beste klasiko bat, orain Getariaraino joan behar. Zarauzko estropada bai, baina Getariatik ontziratzen dira ontziak, eta orain, 20 minutuko bidea edo izango dute, Dagoeneko biharko estropadarekin, pentsatzen hasita eta Hau da beraz, emakumeen lehiak ekarri diguna, tarte bat babesleentzat eta berehala izango dugu jokoan gizonezkoen ikurriña.